hementxe gaur, berriz be, Bergarako udal artxiboan gaurko honetan Madariaga abizenari tirak etorri gara bertara. Jatorrixa, gaur egun Bergara dan herrixanez, Antzuolan dagoena, ezta? Bai, hori da. Madariaga baserrixa Antzuolan dago, Irimodu auzoan, eta ikusiko gero zei bilbide dauken Bergan. Hori da, esan behar dalako, garai baten, 17. mendeko lehenengo urtietara arte, Antzuola Bergara zen, ezta? 1629 arte, Antzuola Bergara. Handako, beraz, jatorrixa, Madariaga leinuak, baina handik Bergarara inebein askok, ezta? Bai, normalian etxerako bat gelditzen zen baserrixen eta besteak Bergara etortzen die dexente. Eta bat adibidez, eskontzen da Gabiria torreko alabiakin, osea, oso eskontza hona itxen dau, eta abizenaia da gero Madariaga, Gabiria, eta horrek joaten die Andaluziara 16. mendian oso goiz. Eta gero die Marqueses de Torres de la Presa. Baina, beste Madariaga batzupe badare. Hora, beste Madariaga batzuk, Andaluziara fanzien beste Madariaga batzuk, eta guk horreitako baten inguruan ingo dugu berba, Juan Martínez de Madariaga. Da bera, 15. mendian, 16. mendian, Bergaran jaixutako. Zer dakiko beran inguruan? Bueno, dakiguna da, agostuan 31an, 1576an bataiatzen da bela Bergan, eta da Madariaga esaube, osea, amanaldetik etxaue baserrikuak. Eta kalian bizi da, Bergan, eta gero joaten da Sevillara. Eta badakigu hiltzen dela 1607 inguruan. Fetxa zehatza ez dakigu Sevillan hiltzen delako. 17. mende hasiera hortan. Hori da. Sevillara, zergatik? Ze gaur Sevilla beste hiri bada, oindala mende batzuk, etzan edozein hiri, ezta? Hori da. Kontutan izan biozue, Sevillatik irtetzen ziela barko guztiak Ameriketara eta etortzen zela merkataritza guztia bebai Sevillara. Orduan zen, orduko hiririk importantietaikoak Europa mailan. Zeuzkan, 16. mendia bukaeran, 120.000 biztanle zeuzkan. Osea, negozioak inaizitxonak ara joan zen. Eta gure kasuan guri habi araxi joan zen. Eta etxakon gaizki urte negozioa, ezta? Ez, itxura danez nahiko ondo. Nahiko ondo irten jakon, eta orduan hiltzen danean bere testamentuan lagatzen ditu, bueno, bete behar batzuk eta manda batzuk. Eta demanda horretako baten inguruan zentrauko gara, garai harteko gizartean inguruan be asko zangura dauelako. Bere herrixakin akordauzan, bere herrixakin eta bere familixakin akordauzan testamentu horretan, bere familixako emakumeekin. Hori da. Bueno, emoten dago semalabeik ez dauka, orduan dirua aberaztu itxen da, eta orduan bere testamentuan etxen da bena da, ongintza ekintza bat sortzen dago. Erderaz, obra pia esaten dana. Eta horren bitxartez, dirua emoten da urtero, bere familixako emakumezkoak eskontu alizateko, laguntzeko. Eta orduan, horrek lortzen da bena da, beretako, ospe handixa da, ikusten dalako aberaztu indala eta herri mailan, eta gero bere familixian artean, bere aidetasuna ez galtzia, bere familixakoa komeni jako jakitia bere tartekoa diela. Hori da, bere bitartekoak diela. Esan dugu, emakumeak eskontzen laguntzeko laguntzia dela nolabait eskaintzen dauena. Dotia ordaintzekoa. Akaso ongo da bat esango dauenik, eta dotia, zer da hori? Bueno, eskontzeko momentuan, Elizatik eskondu baina joaten ziren normalian eskribauan gana eta etxesaben kontratu matrimoniala. Eta orduan jartzen dago bakoitzak gizonezkoak eta emakumezkoak eskontzara aportatzen da bena. Eta hori da emakumeak eruaten da bena da dotia esate jako. Orduan, dotia balin badauka, askoz berrezagoa da, eskontzia, irten bide gehiago dauzka, eta betxa eskontza hobia etxia gizarte mailan eskala sozialian. Hori da, goratxo edo beratxo egoteko, ezta? Pentsailekoa da, dotia gero eta ondixo izan, eskala horretan gora egongo da. Eskontza, pertsonen arteko eskontza bai, baina emakumea monja sartzen zianean, hau da, jainkoekin eskontzen zianen be, orduan hilu behar esaten egin dotia. Beraz, nolabait, ez dakit hola esan aldan, baina garai baten, etxe baten emakumeak eukikia, nolabait karga be basan, ez da? Bai. Eta baserrixetan, olako kasutan, seme-alaba asko zienian eta etxerako bat gelditzen zanean, beste guztian nahi arre bai bere legitima biozetzen eta bere dotia. Eta hori dirua izan ziken, etxerako gelditzen zanean dako karga hundixa. Eta orduan, sistema honekin, lortzen da bena da, neska gaztiak eskontzeko aukera gehiago izatea. Hori da, bere etxeko neska gaztiak, ez da? Hori da. Okerrez manau, 80 dukat,
bat, izten dago urtean, dotiak ordaindu ahal izateko. Hori da. Zein eskatzen dauen lehenengoa, edo eskatu eta zela frogatzen duzu, zeinen tartekoa, ze baldintza bete behar dituzte? Bueno, lehenengo, bera frogatu bia dabe, alkatian aurrian presentatzen di, alkatia orduan epailea zan, eta esaten dabe, izenak, eta tartekoa diela, eta demostra bia dabe testiguei galdetuta, ero dokumentuak aurkeztuta, ze parentesko ero zaidetasun dauken Juan Martínez de Madariagakin. Lehenengo dokumentu hemen daku, lehenengo eskaria hemen daku. Horreak dakigu 1610 hilda zegoela, lehenengo eskaria da 1610koa. Hemen eskatzen da benak, hemen berak esaten dau, Capitán Juan de Madariaga difunto, porque Martín de Querejazu, padre de la dicha Magdalena, Magdalena eskatzen da bena, y María Juani de Saube Carminola, madre del dicho capitán, fueron primos segundos. Beitu, gainera hori, ez dago tarteko gertuko edo zuzena izan beharrik ez? Nahikoa da, hola etxea eta lortzen dau. Lortzen dau, emoten dutze. Lortzen dau, baimen hori lortzen dau. Hori da, hori da. Badakigu zenbatek eskatu ebein, noiz arte irauneben horrek? Gudozko ondatuen arabera, azkenean gauak eskatzen da bena da 1758koa die. Horran, isa berrogei urte, ez da? Badia, urte batzu. Urte asko die, eta horrek emoten dago aberastasuna orduko gizartia ezagutzeko, eta genealogia lanetan jende askok erabiltzen da. Gainera emakumezkoak nola izaten dien, askotan zailagoa izaten da. Dokumentuetan agertzea, ez da? Eta orduan, badakizue orduko garaiaretan, abizenak ez dien izaten duen bezala, itxana eta amana bat abesten, pixkat erabiltzen zituen nahi zituenak. Hogei xauko menen jakuenak, orduan sistema honekin bai lortzen dozula, informazioa jakiteko ze haidetasun dauken. Gainera, pentsa egin dut, Madariagatarrek jakin ja, dote baterako laguntzi horreguela, ondo jakingo ebeila, ez da? Ondo justifikatzen, ni Juan Martínez de Madariaga, ondoren guanez, honeatik eta honeatik. Horre mantenduko ben, ez da? Hori da. Eta hori da, Juan Martínez de Madariaga nahi da bena, da pixkat bere memorixiaz galtzea, eta familixako haidetasun guzti horrek, jakitia ze parentesko dauken hori da. Hau ez da, esan dugu... Hau da azkena, bai. Eta hemen eskatzen dau, ikusten da, letran ikusten da, pasau diala urtiak. Bai. Juan Tomás de Beistegui, padre y legítimo administrador de Ignacia Mariana Nicolasa de Beistegui, mis hijas legítimas, y de María Pérez de Unamuno, Jauregui. Osea, honek eskatzen dugu alaba guztien dago. Bai, zelen esan duen zentzu horretan, eta nolabait karga hundi xaukan, ez da? Bere etxian. Emakume asko dauzka etxian. Emakume asko eta... Hola, orduko ikuspuntuari... Hori da, orduko ikuspuntuari. Betide, esan dugu orduko ikuspuntuari dala. Hori da. Eta, itxen da, hau da testiguak, testigu bakoitza galdetzen dutze, badakizu zentzu dien eska honek, eta zentzu dien gurasuak, aitona monak, familixak. Eta orduan ja, azkenian, alkatiak emoten dau bere esto. Bere honezpena, hori da. Hor gainera, 80 urtean, horreik lau eskari balin bauzen, banatu inbizian, bakarra balin bauen, dana behan dako, horren arabera bai. Hau da, Juan Martínez de Madariagan kasua gantzazu, ez da, gitalako kasu gehiago esautzen dituzuen, bai. Eta desente dare. Beste badago Capitán Santos de Zabaleta bebai, oso bastante urtetan. Eta LP berdina. Berdin. Eta gero beste badago Altunan bat uste dut, antoz de Altuna, buruz nabile. Baina bai badare, oikua san. Lehen esan duelako, azkenean hori gizarteko hori emoten dutza. Hori da. Arantzaz hori gaur betorri gara, eta gaur be gustura goiaz, gauza barrixak ikasita, kuriosuak, eta zorionez gauzak aldatu diala ikusita baita. Hori da. Eskerrik asko zuen nahi dozenean. Etorriko gara.